Markinian da Atain Donostin pakito. Hemen 300 gaude berbetan hasteko. Batzutan txitxak izaten da, gaurkoan da txula. Beraz, arratzaldeon pakito, arratzaldeon Josu Atain, zemoz? Arratzaldeon. Bueno, gaur nola ez, jorratuko dugu Hondarribiko txapelketa, ostiralean amaitzu zen, eta bueno, bada zer kontatu, batipat kontutan eukita Josu Atainek, bere semea, Jugorka eta alaba Erika bertan ziren, eta bideak txapeldun gainera, eta hori ez da oso, bueno, Ataindarren artian normala, baina bestela kontutan eukita ez hain normala, eta baita ere nola ez, Baldako txapelketa aipatuko dugu, eta datorren asteari buruz, favorituak, eta ez dugu ahaztuko ere, Bullet txapelketa, ez dakit, Bullet series, nola ditze zaio aurten, Atain? Bullet Guk series. Bullet Guk series, bueno, hori euke esplikatu Josu, zeren guk, bueno, ez dago, azten bagea arakatzen, izango da informazioa nunbait, baina, bueno, bestela ez gea, asko enteratzen aurtengoa nolakoa dan, eta bueno, lehenik eta behin, Josu, zorionak. Eskerrik asko. Neiko nerbiluak jonden astiralean? Asko. Bai, atzenien, bueno, ez da erretza beti zatu guzta, bai, akalmaute jute garen ikusta, da, karo, atzenin, neure lagun batek esatozten, ez da, eske, guk daukegu, gure arazo bat da, guk partiduko ikusten gau esenin, ikustugu ondo etxen da bena, baina ikustugu bezer ez da bena etxen da, beti plus eskatzu guzta, eta hau segaitxik eta beti rollo coach, ez da, baina, bueno, bai, atzenin, satisfazioe itzela, txapelak etxakarritxe, eta, bueno, oso posi. Josu, txapelketa oro hartuta, ze Moskua izan da, zer deitzen dik atentzioa gehien alde batera utzita, seme alabak, beste pelotarien parte hartzeak, zer iruditu zetzaik? Bueno, ni atzenen juna seme alaba jokatu da ben egunetan, bueno, Gorka jokatuan lehenengo gunin izin zinaban jun, beste biharreko kompromiso deukin eban, eta justo baina kasole izin zan, galduen partidu bakarra izin zala, ezta? Baina, bueno, nik aurten bai sobre todo postasun ondixe jente aldetik. Gu pasan urtin jokatu ben seme alabak, eta gustora, eta baina urten bai egonda jente geixa frontoien, da gaina jente gaztie, eta jenti ambiente haute guk izatogun moduen. Osea, zehatzenin guk geuga, nik tertule baten eukien duen modun beba, ez da guga los ex pelotasales, eta guga minoria txiki bat. Guretzako ondixega, baina guk pelotik eurregunin ezin dau aurra egin guk independitzen. Oin beste publiko garrila da hoxe publiko lanbide da. Ni pentseto tor pausu ondixe monda bela, haurek, bueno, ingo ben bierra Kamara de Komertzio edo dana delako korrespondientiaz, da gero herriko gazti ipini eran be, nitzako aziketa ondixitzen da. Bai, Pakito, ambiente ni bitan egon du nau, eta sekulako ambientia, batian, kanpandegi jokatzen zulako behar bada herriko semia, eta horrek, mutil horrek, tiradizu handia dauka herrian oso maitatua da, kuadrilak eta da sekulako zalaparta atera zuten, eta finalean, berak ez zuen jokatu, baina Josuk esan du bezala frontoia lepo, sekulako ambientia, eta nukleo gogorra alde batera utzita, outsiderrak edo desente ikuste ziren, da hori benetan pozgarria da. Bai, ni ez naiz izan duen garri ben, da ezin izan dut, eta telebistatik ikusi ditut, baina, bueno, telebistan entzute zanate ikusten zana, eta efekto kanpandegi baseola. Efekto kanpandegi, herrikoa hartzea, eta gero naiz eta kanpandek finala ez jokatu, jendi horiek beste partida eta jundianak engantxatu egiten dira, eta giroa, eta horrek ekartzen du zaletasuna, ikusten nahi geha beste txapelketa batzutan ere, ezta?
bueno, hau zer da, zerbait berria, nik ez nuen ezagutzen. Eta naiz eta ire pelota ja ez joan gero, horrela jartzen da alea eta gero alea atera egiten da. Bai, eta gaina lehengo astelenean komentatzen jaken, baldan geundela ondoren topo egin nuken hernaniar batzuekin. Konta iguk zer esate zuten? Bai, pentsa, hernaniar bat eta baserri auzo batekua, eta behak intu batuta, baina, inaki zeiten dugu hemen da, zer da. Ostia, nik, hau ez nien ezagutzen, ziaro politiadek, nik erremontea galarreta inoiz da joan izan, baina era bat desberdinadek, eta arek etzakin, baina bueno, sare sozialetan edo telebistan ikusita, dena dakiguza, olatu da, Winter eman besteak, hau, Donostiko Gran Slameko finalerdi finalak, Hondarribiko finalerdi finalak, telebistan ikusi du, eta seme gaztera dituta, txundituta zegoen, eta gero ikusitut besten batzuk hernaniar batzuk, neko adrilakoa besemiakin, aurreko finalerdin, eta oanguan ere bai, eta zuek, eta eta txundituta, osea, engantzatu egiteu, telebistan engantzatzen du, eta gero frontoian ikusten baduk, osea, are gehiago. Josu, nik kanpandegi ez nuen ezagutzen, eta ikusi nuen lehen nabiziko partiduan, sekulakoa edo impresio osona egin zidan, mutila txukun ibilizan, sekulako zartakoak eman zizkion, da nehartian, hemen mutil hontan bazeo gaia gaur bilar gaur baino gehiago, eta gero ikusi nuen telebistaz partida, bestea Erikekin jokatu zuna, eta erderaz esaten zan bezala, una máquina de perder pelotas, baina berde dagola. Daniara joatekoa omen gogotik sufrituko duela iruitze zaite. Bai, nik atzenin honek aztedanak ez aututxuaz. Atzenin neuke seme alabakin atzat aurre biltzena, eta beti dazka txapelketak honek, afizina humalan nahian beti daz kategorixak ez da, eta beti askotan konsigidu bate, kanpan aurreko kategorixak jokatzen egoti, edo markinera betorten da bantzinien, eta nik ez autzot, nik parejak egin benien, gero topaun neban Mikel Egiguren zen Bermeon edo organizau ban egun bat, eta berak ez ezten, beste ikuspuntu bat, enfoke bat nahitzela emon, eta, Erikeaz behar bain bala, da gazti izala, da ni neure hostin esaten eban, respetu danekin, berdetxo daul, le faltan horas de vuelo, baina, ez dakizu sekulo, alan, horredok arte ditu gizta, alan erik begitxuaz luzetuko da, aspaldixen oso ondo da, bien pelotari bada, gainera da, goguaz, eta gero bakar, ikustu zukokatzen veterano biren kontra, eta veterano badakizen bidaben, final erdixen gainera, lehenengo zetan jokatu bizan moduen, da bigarren zetin, baina entzako igula lezormatxeak, guk izateko modutan mordio lanzuelo, Osea, Erik hasiakon bera jokatzen, da bera hortxe jokun sartu zen, eta zeta galdu ben. Eta jakinde, reboteetan bakotxin, kanpan, estutxu ebien, oso bizkor juten da aurrera, da, atzinin igul, berdetasunan gauza di, ez da, zebetxu dauken errebezaz da, ondiok horrek, falta horrek eukoban, asko mejoko ere guzan, egunero jokatzen balego, bakukuten moduen justizie da dauken poderioaz. Eta, atzenin baketxo, gero irugarren zeta, atza bota ben atze dut, rekula ben veteranok, eta ez ben remate bat bota. Osea, baina, gauza hona da gaztik ikusti, atzenin, gorka ber ondinok eago, lopasai bat doi zirula urte hor, baina ondinok eta bat urte dukez. Osea, lei de vida. Bai, Pakito, gaztiak eskaparatea atea berdila, bestela, hori, inoiz etzai aukerarik ematen, ez da erreza izango danak sartzea, baina, gutxienez, kanpan finalerdietara sartzea, bada zerbait, ez da, eta Josuk esan duen bezala, azkenian, hirugarren jokoan erabaki izan partida, osea, alde patikan txukun,
Bai, kanpan berde dagoela, baina bere alde beste gauza bat uste du baduela, lotzagabia badala. Lotzagabia eta ausarta, osea, hor final erdin, azkeneko, osea, lauta bazi joatzela eta restoa jota kostadoa botasun. Bueno, osea, lotzagabia, osea, eta adierazpenetan ere zen, bueno, posinago gutxi galdu dut, eta, bueno, 7-8 pelota galdu zituen, baina, bueno, autoestima altu dauka, eta hori izan daiteke ona ondo kudeatzen badu. Bai, azkenean Josue veteranuei errespeturik galdu gabe inundik ere, baina zaletuok nahi ditugu aurpegi berrik, ez hori nik usten dut modalidade guztietan gertatzen dela, eskuz eta ahalduten modalidade zergatikan odol berria, ez? Jokatuko ez du, ridikulu egin du, bai, baina bueno, oso gaztea da oraindikan asko ikasteko dauka, hortaz nik usten dut denok ados gaudela. Atain, Erika jaunda jaben finalean. Bai, bueno, Erika atzenin Erika da, por ejemplo, Gorka oso nervioso eta berue bada, Erika beste da al revés. Da hotza, ez da urduri pintzen, hori suerti dauke, da pintzen badago ez dago esperzetan, eta partido aurra bota bider badau pauso bat atzera ingo dago, osea, nesken artien egizizan, bueno, oin gauzie aputxua banan dute dau, batzuk leko batean jokatzen dabe, Erika behaz izan jokatzen eramanaz, da, bueno, oin iztabei pintxen, egure jakingo da bezea gaitxik, eta, bueno, atzenin gu presga edonu jokatzeko, danen kontra, badakite onjarrine jokatzeko horre maite eta honek, bueno, maite do, Ilaia eta bez neska batzuk konbideu zitsuela jaiali betik, baina itxuri ez zaben, onjarribine donostin edo, egingo zea itxik. Eta, bueno, gu dauen aukerie, aretxe jokatu, eta, bueno, atzenin Erika arairen kontraspadau jokatzen, ia, obligaute dago irabaztera. Egixe da, olantxe da, Gero, berba ingo dugu pakitota ere baita, baina baldan olaiak eta mailak eman zuten erakustaldiare kontutan eukitzekoa da. Gero itzengo dugu horretaz, nahi asko gustatu zitzaidan, batipat estilua, jarrera, bueno, hortaz, Josu, Gorkak, ematezun Bixentek eta Gorkak bideratuta edo erraz hasi zirela lehenengo jokoan, eta gero ez da lehenengo aldia ezin akabatu, ezin borobildu partida, nik ikusten ari nintzen da esaten nun, partidu hau dekaile junbierko luke 30 edo 35 balitz, hemen etzeo kolorik, eta halako batian, nahaztu egin ziren, eta zer dala eta bestiak lotxagabetu eta ez du hartu? Atzen, bueno, nik telebiztan entrevistu nien hori zan eban, ez da, maikete zazpido izela zan eban, zetak daukez, handikap asko daukez zetak. Zetak dauke, veteranu antzako nintzako oso hona da. Oso hona da. Gaztiantzako, gaztik neixea du partidu gota megostera jogatu. Zeraitxi. Zu gazteza, arranketozu, bero, pum, apurtuzu partidu, tanto 8, parada. Da gero, igul, ha hecho zu bestu irulau tanto, eta veteranuk bera juten da gatzen tanto danetan. Sakiatetako, que si la zapatilla, que si la cesta, que si el tape. Gauzio lan da, osea, hori gauzio lan da. Baina, bueno, horrek armak danentzako daz, hor. Ibiltzi jakinen, bida. Eta, karo, gaztik ez daki horrek ondo gestionetan, eta 3 tanto segixen etxo, eta bestik etxen botxo, beste pare bat tanto, ez dauke tiempo muerto gatzeko. Osea, haxe denpori faltako, eta daia, como ansiedade modokun edo zen biot, eta, karo, eta veteranok en cambio orduntxe sartu ritmue. Da berak ez dauke capacidadi de, el tape, que no te hace falta, me da igual, quiero tape. Claro, baina, bueno, horredi trampak ez da. Eta bai, txinterita gorkarik beti pasatako bardin. Emoten dut, bat izela, eta bum, atza torri txendi. Baina, bueno, eukiben kapazidadie,
behintzet, toai ez botateko. Bai, zakurkeri horiek alde batera utzita hori veterano guztik egin dute eta egiten jarraituko dute. Pakito, baki ni oso Vicente zalia naizela, ni batzen naiz Danian da segitu nun, da han oso ondo ibiltzen zan, da bere estilua, eta hemen berriz motx mugatua ikusten dut, eta batipat, Josu, kokildu intzala. Hor, nire ustez, aurrian, jokatu bierrian, kakotxen artian, zaharraian, trasteatu biharrian, nekarazi egin biharrian, zatikan momento askotan hori ikustezan Alex Ormaetxea hori sakea itea junda arrain bat ematezun, arna sartu ezin ikan ezin itota bezala. Eta hori pelotai jostikua, eta sestua lokarria askatu eta trikimailu guzti horiek. Eta Vicente berriz atzea eta zer dalata, bailo bere sekulako, bere estilua hori da, ez? Sartu, mina gutxi egin, baina, oiko menizaio, ritmoriko menizaio. Galdu ez. Nik uste, Vicentek ekibokatu intzala. Pakito, ikuspegitikan nola ikusiuken? Gogoratuko aiz, baldan, lehenengo finalerbitan, angeun dela, ondareniko finaleako. Eta nik esan iken, Ormaetxea eta Bailon aldu ingo diat. Gogoratzen dut, eta ik esan diaken, ez da pentsatu ere. Eta nire Ormaetxea eta Bailo. Eta Bailo, badakigu, ez dalako kiltzen, hasi egiten dela. Ormaetxea, ez dala lehengua, baino veteranoa da, eta gauzein. Eta nik ez, Josu zuk ezagutuko duzu Gorka, hobekiena, eta esan dezu urduria dela, eta nik esaten du, mutil horrek igual izango du presillo bat. Aurreko urteko finaleko presilloa, aurreko urtean finalean Vicente eta Gorka Arbe eta Oienarren aurka, 3. jokun ikusi duen zer gertatu zen. Eta aurten Donostiko Grand Slam finalean ere Edik eta Bailon kontra Jokin Arbe eta Gorka, eta zer eta dice, ostia, honek pisu handile ez otodu izango Gorkangan. Gero, bai da, esan dekena, Ignacio, Vicentek ez zion estutu Ormaetxeari, baina final bat da, eta igual mamua bideak ere presillo, nire itxiz, ez dakit horrela izan daiteken. Bai, hori ezabiz txarto, eta gainera Vicente berabe hanki apurtu edo horror katilan lesiona usan danean da ez da finibili ude guztixen egiz izan. Atzenin, bai heltzen da final erdieta, ara ona, baina ez da guk undala urte bi edo 3 kusi gendun Vicente danean. Baina, atzenin, hor egonda, da burrukan egin dau, da ez dabe soltau partiduek, eta bai, da Gorkan alde esati, bai, atzenin Donostin bat gaitxik galdu, pasan urtin galdu, berak peloti galdu, atzenin horre gauzek guk, ez dugu asko berbatzen horre gauzak etxien egiz izan, ni bakarrik animuk eta mototzaz, baina bai, gainera, mamalauen betik bera itokaboko aspaldixen galtzetan, lehen goni zanotzen, itxurie, badoie, ratxie aldatzen, alako baten. Izugarrizko meritu izan duzuten, zeren, lehenengo jokuan, zijoazti mirabazten 5 tantogatik, eta beste gainea etorri zian, baina bigarrengoan bestaldea gertatu zen. Bigarrengoan, Ormaetxea eta Bailo 5 tanto horretik, eta beraiek izan zuten hor templea eusteko eta beraiek etorri ziren. Gero izan zan emozio handilea eta Karakruz bat, basaki haua. Hori atzen Karakruz. Baina lehen aurretik lana egin da beraiek etorri ziren amalaua, Artifiziala, osea, ez zutela besoa jetxi eta hemen hau Inazio, ez? Zeitu intzuten. Josu, Gorkak bukaeran eskumarekin jokatzen hasi zan. Hori
Zergatik, euk esan da, edo bere kabuz, edo... Nik esan notzen, ikusten gendun peloti ezala apurtzen, euren peloti lehenengo setetik, lehenengo tantutik pelota bardin esan, daia espada apurtzen normalin osgarren tantureko edo bigarren setin, badakizuk, lehen esatek gendun mundu se pone pelona, eta pelotik agunta dutxen dago, eta nik harina esan zen, eskumiaz da ez dago, eta exani plantetan da, Bixente pesatotzen, eskumiaz da, juntzen baten Bixentena saka eta juntzanen, deitxun zen, dilek errestego la derecha, da behar zen, ja le digo, baina ez bankazo gaitzen. Eta hor 8. Tiempo muertun, jo nintzen azan, gorka, entzun, restego eskumiaz. Bai, eske rebesan ze, ondo harrapatu, restego eskumiaz. Bai, nervioso guen al momentu, erretza da, betxo. Zeure gorputze, hartu da botazkarrak ormarutz. Da forzau zeure gorputzai, eskumia sartzen. Ze betiko lekun ipintxen basa, betiko lekun zauz eta erretzena zer da. Klak, klak. Sartu gorputze barrure. Da, emon pelotiei. A ver qué pasa. Batak gora besti bere urten gotzu, bata algotik, ze velocidadi mototze. Eta orduan, eskerrek hormi hartzen gutzuk ezile karambola, da olantxik pare bat irutanto izitxuen. Da, bueno, atzenin, bai, gustora etorri zen, da, Bixentek esatzen, tenea, a tu madre, la egizale mazkazo. Josu, Markinan, kalean bizi zarete? Bai. Baserrin ez? Ez, baserrin sekulu ez gabizi. Ta horren beste trofeo eta sari gordetzeko nola moldatzen zeate? Baserria, junbierko zuen bizitzea? Egiz izan baserri barri bat erosi dugu, eta laster obra bat etxeko konta dugu, antzipinibiko guz. Pakito, ez nahi zarritzen, hori baki zaratik handan, horren beste kopa eta horren beste plaka eta derri hor etxe berri bat erosi bian. Guri etzitzen hori gertatzen, goatzen hau, behin Donostiara bizitzea etorri ginenian, da bakike garai hartan armario handioiek nola egiten ziren, eskuz eta hola enkargatuta, eta telebista eta liburu jartzeko, eta hori joko muebleru, altzairu itezuna, eta hola, bueno, eta pelotaria, eta auta bestia, eta haizu, eta trofeuak ez aldazkazu, eta ez dazkate trofeuak, eta irabazteko esperantzarik ez, eta ni gatu nintzen, joder, 28 urten azkan, ez zotera behan du xamar. Eta hori ez, orain beste epoka bada. Bai. Eta, bueno, Final Four, Josu, pixka bat nola ikusten dugu zea batekin, tirriakin? Bai, atzenin, imotozte peni Erika Gaitxik pena asko motozte, ze joku asko daude, asko. Ez da, ona izeten guraso batek, norbenekuen etxeko gaitxik alabo handik esatizta, baina Erikak oin momentun neska hartien joko asko dauke. Asko. Eta, bueno, hor, eramanek erabaki ese konteti beraz, por razones X, asumidun bierri zeugu, ia datorren urtako gauzak aldatzen dizen, espadi aldatzen, ez da bekonteuko. Eta bai, penia zekustugu, baina jarretxutxogu, guk ez dugu boikotik eta logik etxen. Ez maz, gainera aztelenien, ni Asia eran hori lanera, baina seguramente Gorka eta Erika jungo die frontora, ikusta. Pakito, gozatu ederra neskak ikusten lehenko astelenian, Olaia eta Maiarekin, Aurrekoan bai, bi final erditan gozatu hartu dugu, bi final erditan. Aurreko final erdian Oiana, Sorozabal eta Araile Jardi, Iartarak Iztain eta Frida Wilkinsen 3 jokota, eta txundigarria nola hobetu dian eskar, nola haidian jokoz iotzen, eta ikusi genien, eta ikusi genien, aldaketa handi nahi, ni behintzat ikusi nioken Oiana Sorozabali. Oiana Sorozabalen errebeskada, azkeneko aldiz usteut ikusi genula Gernikako Liga de Naciones han, eta baina
asko mejoratuta. Nik esango zut, nik oian asko guziot, asko, eta sekuloz ez edikuzio lago partei jogatzen. Sekuloz. Eta alande guzti, ondo jokatu ban, eta nahiko faio edo, askoz bekitxia faio bera faieita bana baino, baina faio nahiko iban, Bai, ala den, hiru jokota, eta ara hile jarri badakigu, osea, dena sartu. Punto aparte. Eta orain, izugarrizko gozatu aurreko astelenean, hartu genuna, Elaia Gogenola eta Maia Goikotxean, Maite Diez de Serio eta Maialen Aldazabalekin. Eta txundituta, Elaian remateak, Elaian xapagainak, xapagain dotoriak, ez dakizen basartu zituen, kostadilu bere bai, baina batipat, Maia Goikotxea, 14 urtekin, boterea eta plazandrea. Bai, mailita ditutzeu bere. Josuik danak ezautzeituk, eta guk guaintxa zigea, egia esan guaintxa zigea bere izten, ez? Pakitok memoria zea daka, elefante batena, eta dana goguan dizkik, baina maia ikusita neartien jode. Hau, etorkizunea edo Laister atzelaria, baino bera izango da, horre zail hortan. Daukan eskubia, daukan errebesarekin eman iteio eta kontxo. Horre, araile jardi da sekante bat, pelotaria, bezalakua, joder, danian kantxasko kurritzen du, baino maiak... Bai, pelotari diferenti die. Maiak edauke poder askoz begeixa, asko mejoreu da urte gitxin, kantxan ordu asko sartzotxu, da gauza bat dauke ona, nitzako, afizine lehenengo eta behin, eta bigarrena arai dauela hor. Arai honena da. Eta orduan, berean referenti da, aixi arrapetien. Ni pentsetot en alto, Osea, da harentzako, da hori oso ona da, pelotari batentzako. Osea, non horreukitxi, como dien, hostia, ia aixi arrapetotan, zehatzien nitzako ondinok, arai da numero 1, da gero maita izango da, Maia, da gero bestiek, Maialen Frida da, bajatu itxen dira apur bat, sobre todo, 54 metron, luze batzea apur ondinok. Hoize nahi nuen, gogo eta hori nahi nuen banatu zuekin, asko betu dute, dudarik ez, asko, batzuk binepein, baina iruditzen zait, 54 metroko kantxak, normala gortikan ibiltzen dira, kaltegarria direla neskentzat. Kaltegarria. Ez duzte luzitzen horren beste, zikin jokatzen dute batzuk, oso zikin, eta gero erremate gutxi. Azken finean, badakitelako, errebeskada batekin atzeko zulua bota eta tanto erdia dela, baina hori ikuskizunari buruz estilo guztik onargarria dira jakina, baina positiboa da eskaparatean daudela, aukera mate zaiela, telebista hor dagoela, baina 36 metroko kantxak balira, edo ez dakit berritxukua, edo pixka luzexoa, askoz, eta euren hobekuntza azteko pelotarik bezala hobealizatekela. Zer egite zaizue? Berritxun ikustuzuz jokatzen eta beste gauza bada. Osea, baina zer pasetan da, por ejemplo, jotzaiantzako frontoluzio bida. Da ez da benan eta gol rematadoriantzako bebai. Osea, atenin dana handikapa dauk, baina nik ados nasuaz, berritxun da mutriku asko jota neiku da de momentuz neskentzako. Bai, beti esan dugu hori, Beotibar bat, edo Beotibarrek 40 metro inguru, edo horrelakoa. 44, eta orduan egoki jauak erreboteatzen gehiago ikasiko dukete, eta baina Josuk esan duna, gaur egun dagoen bezala, errebesa eta zulua sartzen dunak, Maialen Aldazabalek aurrekoan maiakin sartzen zuen, baina nun usten zion da Elaiak
placer, ezta? Baina bestaldetik, nesken lekun jarrita, pentsatzen du futbolariak ere nahi dutela San Mamesen. Hori da. Eta eskaparatea eta jendean jokatzen badute Beotibarren, telebista jungo da, zenbat jende jungo dira, eta oan jende asko integrazioa hoi dena iri. Ezin da frontoia txikitu, arraunen regatako zela ja moztu egiten dute, hemen ezin da moztu, baina ikesan alduek jonidazio jokuan aldetik horretzeko. Horidek, bueno. Erabatatoz. Josu, Aritz Erkiaga eta Gorka Sorozabal versus against López, Barandika eta López. Bere biziko partida aurre ikuste genuen, final aurretutako final bat bezala, eta azkenian gaizkitzein da kakazarra. Atzenin, gu kritiko moduen, etxetik ikusten, ontsi ezazu, partidoz kaxa, eta pena bat. Olako partidu gaina, guen jente piluaz, zesti daukene audientzixiaz da, pena bat olako partidu bat urtetie, ni apurtxu bat keskatute gatu nintzen Aritz-danok ez hautzu ze jauko dugu, ez dugu deskubriduko Aritzek onena dela, badakigu danok onena dela, eta epoka bat marketan dauela, baina nik sensazioen euken edo gaixoik edo zozer pasetako. Beti zen da hotza jokatzen, osea, ez dala izen agresibo bat, esos de, vamos, hasta izer, baina, esan, da eukizitxun latigazo batzuk, baina esan gure Aritz. Nik izatoten modun, esan guk izautzogun Aritz, Gorka be esan ondo ibili, eta nik ino reflexio bat, zehatzen ningu partidu ikusten nuezenin, gure hartin betxatietan egoten gazta, gabatek esazten, komentarixo bat esazten. Bitxu, azkenengo denporaldixen partidu jogatu barik dauz. Hiru aste edo gana alakue, partidu serio jogatu barik honek, eramanekuek, ezta? Eta datorren astin, danak kondizio partinen jogatuko dabe, eta Lópezek irabaziko dau. Nizan, zer nahi ustez uzan horraz? Ze Gorka Sorozabal jokatu barik dauenin, ez da Gorka Sorozabal betikue. Da beste Gorka Sorozabal bat. Imanol, badak ikusin dan. Ez es una garantia. Xabi, Imanolek eruningo dau. Eta Aritz, bezutik ez dagoela ondo entzuot ezazten. Joder, lauza, zuk danak izu zen, bagoizan aposteta zozar. Eta gero, ekusitxe gero, zatozu mekau, egixe da. Osea, izelik ebe, hiru aste jogatu barik, berotu barik, ez dakit. Baina egixe esan, bentze partidu, pena bat izen zala. Pena bat. Pakito, ez dakit ikusiuken Pauen jokatu zuen duela 2 aste edo 3 final bat? 3 aste. Olaran eta Mantziren kontra? Antzarragunien. Doni baino loitzunen mina hartu zuen. Orduan, hango txapela, fuera. Eta gero Pol, final erdeia, minberatuta jokatu zuen, tamborin degita Lópezen kontra. Tamborin degita Lópezen kontra. Eta irabazi intzuten. Osea, ikusi genuen, Aritzen besua nola sakatzezun, osea, sakiak kentzea bakarrik eta kentze zion, da, irabazi intzuten, lekerikak eta berak, irabazi intzuten final erdia. Eta urrengo astean, handik egun batzuta, jokatu zuen finala, Olaran eta Mantxikin, eta besoa, hobeto zioz gola batezun, bigarren jokun goitik sakatzen hasi izan, baina ez zuen ondo. Baina hala ere galdu zuten, baina 3 jokota. 3 jokota. Eta hori nik ez itxaropena naukan, handikan pasadira 3 aste, hemen Final Fourren lehenengo final erdun ez du jokatu, bigarren guan, beste aste bete gehiago izan du hor, baina nik ez dakiz gertatu zitzaion, berak elkarrizketa batean entzun diot edo ikusi dut esan dula, bai arazo puntual bat izan dula besoan, berak sakia egiten dula goiko frontixean eta 6 erdin boti egitea,
bere oizko sakia, ezta? Baina ez zabilela ondo sakatzen. Eta orduan hasi zala indarra ematen. Sakia ja indarrakin. Nola bere sakia edo neurri jartu diotelako edo pixka bat puntua mugitu zitzaiolako. Eta orduan hasi zala indarra ematen da. Eta hortxe izorratu zula besoa. Hortxe izorratu. Egia da, aurreko astelenian Donostian, indarri gabe eta barandika garrapatu zizkan sake pilo bat. Sartu ite zizkan. Etzen, aritzeko oituta batzaukan saki haua. Zeiterbin eta han harrapatzen badek handikan kalte gutxiago egingo diak. Baina kendu iten du bezita. Hemen ezin kendu ikibili izan. Baina aurrekaria dago Pauen, nik ikusi nuela sekula ikusi ez dedan zerbait kutsaraz estiloa sakatzen. Nik gogoan dudanez ez dut inoiz ikusi pilotari bat horrela sakatzen. Bai, bueno, han atzenin ni pentsetut hori berantzako be kaltegarri dela, ze hori posturie zestalari pelotari bat sekuluzta ebiltzen. Sekulo ez, da atzenin zujuteza jokatza bai, zorbaldan mine daukezuleko eta beste postura bat etxen, beste zozer minberatu aldo zu, gerrixe edo zozer ez daik. Baina, bueno, hori juntzan eta bera rehabilitazio etxen ebili dala badakigu eta, bueno, aztelenin behigul gaixoek egon gozan, nik ez dakit, Gaine, eske ni begatu nintzen, peniaz. Eneuken favoritorik egiz izan partidonan egin eban ekusi, eta atzenin, eure seguramente disgustu onditxeuko da, baina norberapea bat disgustu itxuaz lota. Oituta balde, beste ariz bat ez da, tantu gehiagoetan, gaizki oituta balde, eta orduan, betak ezatun fizikoki ondo zegoela, eta besoko arazori, eta utzi zituen lauta bost pinzeladak, beriak, utzi zituen, alto horitzak, baina gero erremate batzutan da fallatu zuen da, eta pixka bat apatiko bezala tanto batzutan ikusten nuen, eta pixka bat apatiko bezala, zerbait eta beste zerbait gehiago dauka honek, edo zerbait eta, bueno, antxe, gero egila da bestiak oso entxufatuta, osea, perfecto jokatu zutela, beraien estrategia martxan jarri zuten, eta Gorkak etzun ere, etzion inongo minik egin lopezi, Gorkak. Inongo minik, ez etzun, hangoz, atzeko paetan kontra etzun eukitzen, itxuan bat beste sartuzun, baina etzan ere Gorka alai hori ez genuen ikusi. Da jokitxi? Gero etxutan altxatzen pelota. Leno, esan deken bezala Josu, oituta eongea joan deneko hilebete luzeetan aritz artista ikusten, ez? Eozin lekutatik esate baterako bere sekulako marrazkia egiten, eta dizdira hori galtzen da nian, eta jokua sakerrestuan oinarritzen da nian bakarrik, neiko lan partiduak irabazteko, hau da, figurek zazpitik atzera espadia juten laguntzen, atzelaria txarto dabilenian, begibiztako da, partida juningo zaiela, zati azkenean, artista dira, eta agian aritzi ezintzaio hori eskatu, ez dalako bere estilua, baino batzutan buzoare jantzin inbierda, buzoa, eta sortira, amarrea, errebesakin, eta hori, nahi, tristezia handiena ematen dit hori, ez, ikustea bakarrik, sakerrestoan bere biziko tantuak egin zituen, esan beharra dago, baina gainentzekoan gu gehatu ginen, nahiko, mikastika ez. Eta noi un rarue partidu, eta, atzenin, bakotxe beran gauzak daukeuz, eta aki aritze profesional handixe dela, eta, ez ban egun euki, edo beste sozer pasako ekon, ez dakiu. Eta, ajunzan, eta ez dator bueltan, noin finalareko zain. Pakito, ire gimnasioko kidea, gogok txu arrankiarekin ikusi nun, txapelaren usaia hartu ote duen tankeratzen diot Imanoli alegia? Bestiak bakik, entzun dioken, berezea
bere prestatzean fizikoari. Kilo batzuk ondu neixeskak. Eta nik Josu galdetu nion zenbat kilo? Eta erantzun... Eta esan tizkip, 5 kilo edo kendu neixkala. 5 o 6 kilo da izinik, nahi bote. Nik gehitxo iruditzen zait. Ba, gehitxko. Ez, ezintzaile merituak endu, aigea hitz egiten ez gendula ikusi otuta gauden aritz, baina Xabi eta Iman hori ezintzaile merituak endu, zeren beraien jokua, pelotak ere nik uste dut oso okileak izan ziala zea López entzat, eta gero López beti askotan guk ere pentsatzen genuen López bere zartaku horrekin Gernika zala bere frontoia, baina goiko ire elkarrizketa batian esan zin, ez aurreko Winter aurretik ere esan zin, López garaipen handinak beti lortu ditu beste frontoi motxauan, 54 Gernikan baino gehiago, eta ikusi genuen Winterren pixka bat metro asko bili berdiala, mutila hurriabek, urtiak aurreareaz, karga handia, eta hemen jokatu zin a placer. Osea, nahi zulekun sartze baldin basun paredonatzia bere, jute zitza, hainbat pelota jututza izkan aritzi, erreboteatzeko eskubia. Eta hori ez da kasualidadea, ara botatzen zion. Eta ez, maixuki jokatu zuen, Xabi eman zuen eta Mariscal mandando. Eta tanke bat eta astelenean tanke bat bezala funtzionatu zuen, da, horrela izan zen. Pena guk nahi genuen partidu lehiatxu bat, eta Barandikak partidu batian hogei tanto, ez dakit, aspaldi ez zitu ningo. Barandikak hogei tanto egineak, Baina lehen ezagune oso placer esatuko modun, ez da, jokatu ben, eta gero aritzi be pelotak etxeako, ezin tanto luzik ezen, esan peloteu gitxi euen, horren peloti be esan asko berotzen, da materixala, atzeni patala ateten guzu da juten bazaldatzen, bai jazta. Gero, gauza bat, Josu, gustagarria egiten zaidana da, frontisetikan pelota natural, eskapadarik ez. Hori gauza derra da, Donostiko frontizia oso. Ondarrabin berriz, argitu idak, iruditzen zitzaidan alde sormaetxeak errebotatzen zuenian, eskapadatxua, ez dakit behak iteion efektu hori edo... Bera peitxotze, ze beti gora errebotetan dau, baina bai, Donostiku dauke frontiz bat eta lurre beneiko ona, ze erreboti dauke apurtxo bat mejoratzeko, nik ezaten moduen, baina frontoie de kategoria, Donostiko frontoie pelota noble bataz, edo bizitxaz bai, jokatzen dakizenak, espektakular. Datorren astelenean, Pakito, Oiana Sorozabalek eta Araile Jardik, Olaia eta Maiaren aurka. Nola ikusten dezue? Segi, Josu. Yo me mojo, Nik zer nahi joten danok dakizu, Nik arek irabazti nahi jot, markineku da, eta gure etxin ez da etxeku, baina etxeko modoku, Partido oso gatsa dauki, oso gatsa, zein ipentzetot bai Elaiak eta bai Maiak eta oian ere jokatuko zela. Partidu favoritak berritxuarrak, argita garbi, ze gaina oso elkarran ondo zautzen die, eta badakixe pelotari bat eliminetan kantxatik. Eta orduan, Elaia ez da zoratuko, ez dakera sartu da rematin edo peloten rematin, errebotera botako dabe, ala eginduko di, bintzat, errebotera botaten, eta gero tantuk bakarrik etorreko die, nintzako. Oin, ara iri emoten botzezu atzamarra, te cojo el brazo, Ez kontuz, kontuz. Eta mutiletan, me mojo, ja? Noski. Barandika López. Baita nire. Pakito, nire.
Bai, aurreko finalerdik ikusita, ni ere ematen du Elaia maila, baina hor ateba zabalik utziko nukenik. Mailak 14 urte ditu, eta Josuk esan du saiatuko dela Oianari jokatzen saiatuko da, baina mailaren estiluan ikusteko indikan dela jotatzea. Aurrekoan bota zituen bide jadakan errebesakin fribolite, horiek ez. Oiana ikentzea jungo da maila. Nik uste bere jokua oraindik hori dela, espaldin badio bere prestatzaileak esaten, esatik araik daiz, gertatzen dena, araik ere atzea xamarretikan Elaiai eskura emango dio. Baina nik atetxo bat hor zabalik ikusten dut. Hombre, por supuesto. Atetxo bat. Eta Barandika López, pues, a priori partidu itzela. Aparte, aurrekariak ikusita, Urresti Baske nola dian, eta Xabi eta López nola dian, eta Barandikak eta Lópezek pixka batek oztoko gehixio izango dutela nik uste dut. Baina, beraiek favoritu dela dudik ez. Josu, nik usten dut gakoa Urristiren gan dagoela. Bai, nitzako bai. Aurreko hastian oso ondo ikusi genuen, egia da ere bai, besteek Johan Solozabalda leke nahiko patxal ibili zirela. Urristik badauka gaia, baditu erramientak. Bai, da, gaina eta egun txukun xamar bat eukiko balu, ojo, baina ni ere Barandikaren Lopezen alde. Bai, gaina, inautetanok ezautzugu, gaztie da ondinok, eta hasi etxen da partidutan. Baina, bueno, atzenin final bat da, konversazio egin lehenengo tema berretan egon garina be bai, Manolek ikusten badau partidu bizkor doiela da txakolako meni egon tranquil. Ritmu sartuko dau berana, aldekatuko dau partidu, osea, eta inautita Tibori komeniako ritmo rápido. Rápido y venga, velocidad, asaki harinata, da ez da izer, da hori, da karo, hori, Johanek bai jokatzotzu holan, bai. Ritmo rápido, txarto nahi no pasa nada. Xabik eta Imanol badak isi beste triki maneje batzuk. Ez dira sakalari oso onak bilak ez? Ez, bueno, baina egun sakerreztu neinaute bentajatxu dauke. Xabi beti badakigu, Xabi un poquito más segurola, da beti atzera botaten dau. Baina, bueno, gero nik bizauk Imanol eta Xabi, ze atzenin, veteran isi gaitxik, Da, Baske oso ondo, ibili dauda guztixen, oso ondo. Lehenko honin errestasun asko ukizitxuen egiz izan, finalea erdixen, ezin ondo ibili ez Johan da leke bez, eta arepe jokatu barik dauz. Osea, estaz agostuen egon zin aktibidadia de intensidadiaz. Osea, jokatu barik dauz. Horrek nitzako faktura gehiago pasau aldotzie, Einauteri eta Baskeri. Aztebi jokatu barik, Baskek ematen dion abiadura ez da izango kaltegarria Imanolentzat. Imanoli konbenizaio gorka tankerako pelotari bat atera iten dula pelota ez jo. Baskek berriz bere bizikoa emateio, velozidadiak, kontrola ez dakit noraino, baina eman iteio, eta hori pelotari zea klasiko batentzat. Nik, por ejemplo, pentsiko, oine pasan aztin gorka eta aritzen kontra zelan pelota patala zibilizin, patala da gero aldatu da patala, edo erdikue, más o menos, oin biziaz jogatu da. Imanolek eta Xabik, neu pentsau. Ze Imanolek, bai, errebesa oso, dauke, honen auki dau, oin apurtxu bat bajatute da, baina nitzako nio bera atzin referentie, baina ez topentzetan Imanolek Baskeri, igulik ibogukona, baina pelota patalaz jogatuko zenik. Ze atzenin Baske pelota patalaz bera da geixen atzeratzen da bena, eta geixen joten da bena. Imanolek joko txulau boslatigafo oso honak, baina atzenin partido guztixen sufridengo da. Da hor partiduen,
fiziku nintzako bai ikusi dugu. Orduan hortaz, baske zaldi bada. Bai. Xabi bai, Bai. Xabi fiziko oso ona dauke, Bueno, eta bestaldetikan la puesta en escena edo, ze iruditu zaizue Winterren tankerako giro bat bizi izan du dugu baldan. Pakito? Bueno, nik zera horrezango nuke pixka bat Gipuzko aldeatia bihordit, pixka bat, zatik pixka bat historikoki, ez da? Historikoki eta. Puestan escena izan du da, galdera hortik antziek eta gero luzatuko na besteakin. Eta bai, ez da, eraikuntza desberdina da, zera Gernikako frontoia eta baldakua bildu hau da, bestea handu jaua, eta komentatu genuen musika egokiagoa dagoela, apaltxio dagoela, askotan Gernikan tanto bat bukatuta aldamenekuekin komentatu nahi da, eta ezin da, hemen altzen, eta aurrekoan Fernando Elolak esan zuen, ekipo berrin bat edo, berria edo igual egokiagoa baldantzat edo ekarri zutela, eta bueno, aldortatik ondo, eta gero beraien irtera, buelta, plan a la americana esaten duguna, ez da? Baina hori oizkoa da, bai eskuzko partidotan, bai remontekotan, da palas jokatzen ez dutelako, baina bestela ere modelo horri segituko diote. Modelo hori gelditzeko etorri da, eta horrek piztutzen du jendea lehen korredoren zarata izatezan, haien iskan bila, baina oan ez dago apusturik, eta oan horre pixkaban mantentzen du jendian, tabernan, bokailua, autua, eta posgarria. Eta gero, esango di pixkabat Gipuzkoakua esango nuke. Bai. Josu, Bullet Series jokoan da, esplikatuko iguk, baina horrekin hasi aurretik, horri ekin aurretik, Winterra etorriko da, Laizter dugu gainean, Gorkak parte hartzeko posibilidaren bat ikusten dek, edo? Ez Gorka tania da, ja biletia eta dau. Bileti gainera neuke eta hotzete 11 pelotariri, biletie, neure lana etxoten agentzixan, agentzixiaz lana etxotenaz, eta ez badakit goikok inakik komentautzela Sozer Liga Nazionez batute gero, oso ondo gukusi bala, eta ia berba etxeko, eta ia guztaukoako, da gorra gazatzen bera bentzetania badoiela. Ez dautela inoaz zer lotute, zer firmaute inoaz bez, eta arrezkero ez da konversazioerik euki, eta ez de momento ez da utze zer zan. Josu, eta Bullet Series aurtengoa nolakoa da? Betxo, Bullet Series da pasan urteko modelu baino diferenti hauen, eta gutzako, nitzako bintzet politxa hauen. Zelan da bien, betxo, por ejemplo, gu oinala espaldi, Jon Zabalak, bera Bulletek, aukeratu zitxun kapitanak, bera juntzan kaldetzen jentia ia kapitanei banein, nik esaten hau igulen dela lau bosti bete. Nik esan notzen arazo barik, ni prest, beti egun ere, laguntzeko, dozetakotan, da nahi kapitana ez bana ber, retransmitxizio badaz, berba etxeko, laguntzeko beti prest. Eta gero, da gero apurke jogakun espliketan, zelan izango zen, bale, da zelan izan. Bullet Series izen da urten, pasan urti, por ejemplo, gonzan draft bat, bale, eta bakotxak kapitanak elekitze ben pelotarixek. Aurten ez da draftik egon. Aurten, jonekin da bena izen da, ranking modoko bat osatu, berantzako por méritos deportivos, atzeninan markinentan, hau dakigu zeintzuk nunda bizan jokatzen, bai Hondarribin, bai Donostin, bai Berritxun, bai Durangon Gerniken danin. Eta, lagun batzukin, berak itxu, por ejemplo, berantzako mutietan 6 errolari honenak eta 6 atzelari honenak, eta nesketan bardin. Eta berak itxu bikotiek, bikotik berak itxu, eta gero, elkartuzkun guri 6 kapitanoi, eta esplikauzkun, 6 bikote zarie,
Sei ekipo, parkatu, 6 ekipo zarie, eta bakotxak aukeratu biko zuen pareja bat, mutiek eta neskak. Parejas a sorteo. Osea, niri tokau baten número 4, elegitze, por ejemplo, eta niri tokau baten nik elegidu alde ban, neska edo mutil, los que estaban libres. Baina ez delantera bat, zaguero batez, bikote bat, edo beste bikote bat. Eta, bain gendun, sorteu geuzeiron artien, bakotxai, sorteu indagero daukegu neskak pareja bat eta mutile pareja bat, eta gero, bebai sorteuen izan, ekipo bakotxak jornada bi jokatzie. Osea, zure ekipo jokatzen dugu, beste ekipo biren kontra. A sorteo. Izan, sorteo puro iduro, berak eiban dana, sorteue, eta urtezkun, por ejemplo, niri tokau bate, astion jokatzie Joseba Zuloagan ekipuan kontra, eta gatzeate hori jokatzie Roberto Lekueren ekipuan kontra. Orduan, 6 bikotetik, zu, por ejemplo, daukeu, atzenin gauzie da, finaladi Markineko azoka egunien. Azoki da urriko bigarren zapatue, amaikia. Vale? Orduan, bota bizu atzegutzu. Finaler dizek di, urriko bizperan, gabaz, amarrien. Eta beste jornada danak, beste 3 jornadak, atzen 3 jornada die, bi jokatu oguz da bat gatzeaku. Orduan, eta jornada bakotxin jokatzen dabe, nire ekipo beste ekipo baten kontra, eta beste ekipo baten kontra. Ondo espliketan nauen, más o menos. Eta orduan, ejemplo bat etxeko, astion. Guk jokatu gendun, barikuen Antxonen ekipoan kontra. Nesketan, eta gero beste neskak izen zin, el koron ekipue kontra el equipo de Zuloaganen ekipoan kontra. Hor, irebazle batzuk urte ben, eta zapatuen egon zin, mutilenak, nire ekipue Antxonen ekipoan kontra, eta Zuloagan ekipue el kororen ekipoan kontra. Osea, da orduan, irebaztaiek finalera doiz, ez da ekipo kon ekipo. Osea, por ejemplo, nesketan zure ekipu galdu egin aldau, baina mutiletan irebazi. Orduan, irebazen danak domekan finala jokatzen dau. Pa sumar puntos. Zure ekipuk, hor, ni por ejemplo, astion ditxuaz, 11 punto eta erdi. Araik eta irebazi iben, eta mutilek semifinala irebazi iben, baina finala galdu iben. Orduan, nire daukaz, eta 12 puntotik aurrera etxen bozu, punto erdi mototzue. Pa sumar. Orduan, nire dauketa 11 punto eta erdi en una jornada. Da, ni automáticamente, ja badak semifinal eta klasifikauten hauela. Ze badaz batzuk ja jornada biaz jokatute, 10 puntoaz. Orduan, el primero, en cambio, final, da semifinalak, o sea, por ejemplo, ujakitzeko, ezta? Por ejemplo, nire ekipuk, araik, beran masterra irebazi dau, astion, enfrentamiento bakotxa masterra da ditzotzegu. Naroak eta araik euren masterra irabazin dabe, eta mutietan basterrak, kanika eta gorkak, nire gorkak, irebazi dabe euren masterra. Hor ekonomikoki premiso gona daukie. Por ejemplo, master bakotxa irabazten mozu 5 euro daukuzuz. Osea, diru da. Eta gero, ja semifinalak diferenti die. Semifinales es equipo. Zuke, finales equipo contra equipo. Zuk irebazi semifinalak, tu equipo gana o pierde. Eta gero, hoxe finala da, azoka egunien, equipo bi helduko die. Da YouTubetik emoten di partido danak. 11 telebistak ez ditu eman, Josu? Ez, Bullet, ontsa gotakutzute linke, baina Bullet Teams besto dala. Vale. Gero, babeslea guk jarraitzen du izaten? Bai. Beste gauz bat, txistera, zesta, karbonozkoare tartean dabil edo baztertuta dago? Ez, hori, behitxu, por ejemplo, guk hori da gauza bat, lehenengo gauzi hoxe galdetu neban.
Zan eman, bueno, da zelan doi zesta pasan urteko zestian prototipo erakustaldi asuntu, da honek esazten horre biela, berak nahi bala txapelketa guztixe horretxe zestokintano jokatzie, eta baina itxuri ez da oso zer lotu edo arazoren bat eukideu, baina atzenin ez noai ni pelotari por jornada, da ez dau ezebez. Gainera, inok ez dau zer esaten. Osea, es inkognita. Baina entereukona da bisalduko zuen mensaje. Paquito, interesgarria, Bai, interesgarria. Hola, interesgarria eta osgarria oso, zatik pelotari batzuk esaten duguna eramanen zirkuitun da jokatzen ditutenak, lekua dauzkate. Batzutan ez gara enteratzen, baina Josuk esan duen bezala, Markinan badakizuen unaidian, gero Santi Olaben partidu kostiralero horre azkenian txuriz eta kantxan dabiltza, gero izan dudia Bermeon, Prentzian ere bai. San Fausto txapelketa, ez da Josu? Bai. Noainen, eta bueno, da kantxan egotea, eta da partiduk, eta kontra jo desberdin egin, eta maila handiko pilotariak, eta partiduk joko handikuk, eta oan bullet hori oso interesgarria, nahiko formato, osea, denbora gutxin. Bai, baina, bueno, ondo dau, Bai, zatzen nien berak iban presupuesto bat, dirosako bataz, da bazelan banandu, eta egiz izan, atzen nien 5 jornadari, Osea, nahi izan, Grameslan bate, Gerniken edo Markinen edo jokatzen bada, 6 jornadari, Bai, igual, espaziatu duak igual partidu batetik bestea, igualan, baina, bueno, hemen... 5 jornada de 3 egunekuk. Osea, nahi izan partidu bat dauzela. Positibua errepikatu indala aurten, hau dala, ez dala gertatu. Bueno, lehen da biziko saiakera bat iaz, eta kabo. Eta behitu, oain berriz, beste formato batekin, baina guk, babesle bat hor ikustiare pozgarria da benetan. Segida eukidezaken produktu badala. Kostu ondiri gabe. Aurreko urteko ematezun zerbait proba, eta bueno, ensaioi proba, eta honek seriotasun gehiago daukala ematen du, ezta? Seriotasun gehiago. Ekusteku da, zelako grabaketak eta, por ejemplo, guen kapitanak behien egoten geha, eta paradi dauenin tanto 8 eta bitxartime, torten diaurek kamaria, zipintxoskue mikrofonue, konversazioik eta hartze entzuteko, eta oso ondo, oso ondo, Bai, aurreko urteko ensaioi error, zatik, esatariak ere zidan, ez zidan zesta puntako mundukoak, eta Juan Bior izaten zen duten zuek pixka bat asaltzpenak ematea, eta, bueno, alde horretatik, galderatxo bat ezen, lehen Winter aipatu duzuen, lehenengo edizilunez, baina bigarren gunda, 3. edizilun atariko frogak edo prebiak izan zian. Laugarrenian ez, aurreko urtean etzan prebiarik egon. Baina bigarren edizilun eta 3. Berritxun eta sumeixen pesto dizinzile finalak. Berritxun bigarren edizioako zailkatu zian Urrutia eta Aimar Aldazabal. Eta gero Zumaian Arbe eta Mantxi, 3. gun. Arbe eta Mantxi. Eta bigarren Kosme eta Bailo, eta gero Ordezko jokatu zuten, baina aurreko urtean hori baztertu egin zuten prebiak, alta. Baina, ez dakit, aurten jarri duten, froga gintzuten, laugarrenean etzan egon. Doinek ekusitxe, ja, hoxe, Final Fourra datorren aztin amaitzen dela, eta ja automatikamente urrixen startzen garile, ez da hitxe Durango nigul zozer montauko dabe San Faustotan, lehen Final Fourra jokatzezan San Faustotan, oiniztan ez jokatu, igul zozer montauko dabe, ez dakit ez dut ezer entzun, egiz izan, frontoien ez dugu ezer entzun, eta balego zera prebisak jagonezko esan dagoen biko zin. Esan dakuek, neu pentsau. Bueno, Markinen badakizuelako garen, frontora juteza da esatotzue bikotik, zeintzu jokatzen da ben, txaskarri, osea. Josu, belaunak zen bost dauzkak?
Betxo, astelenin be, erikasen zaiten horrentzen, da bizier oztabe. Eta Sorbalda? Sorbaldi ondo. Aldakak? Bela unek oso txartu mugiu, baina parin natorna zartu etxot, ez da... Baina, juten zaita, entzun, barinara, Bai, Barina, gota peretzi berrodoi metroko frontoie. Jakinaren gainean egongo aiz, datorren zapatun, lan batan, noaingo desguazez, eta txatarra bila dabiltzaztela, nik badakit bat Donostitikan apuntatuta dagola. Zein, Fernando? Ez, ire hemen gure pantailan dagoen bat. Gu Madriera goiez. Gu goiez, Madrien daukeu neskak eta mutiek, gorka ez dabe konbideu, baina erika bai, fronton elipa, txiki bat, individuala txapelketie, bai ara goiez. Hemen aurrian dugun Pakito, hor detapado zie gaina. Ikusiko dut eta esango honegetik epitu jokatzen da, danak airean ateako itu. Pasan azteko tertulizian entzune ban, eta gero Facebooken bekuziot, da gero nintzen finalin handarri bin unfitiaz. Da, arek esplika usten bai dana. Ondo pasauko zuen, gainean jaixe di, San Miguelak? Bai, San Miguelak azten dian, eta asmoa nik zera, nik esan dian. A mí me ponen los paquetones, que son 70 años, tú. Pakito izenarekin pakete bezainan jokatu bierkoek? Zaki asmatze bet eta baten bat sartze baldin bedek, konten, no, jazta. Pikei bete dekire jokaldi indartsuena, orduan hor aukera asko dituk, pikei betekin. Pikei bete, Pikai bete, Pikai huye, esatzen zutek duenuen, Pikai huye. Pikai huye. Oiga, dakik, Tolosako eskolako, gara ibatian gelditu zitzaiguna. Ibili ginen gelditu zitzaiguna. Bueno, Paquito. Nik pixkarat, Gipuzkoako esan nahi pixkarat historia, orain diaspora izan danean markinan da, eta ikere egin duen artikulu bat, eta guretzat eta jende askorentzat zestapunta kokatzen da Bizkaian, ezta? Bizkaian, Leharti bai, eskualdean, Mutrikutik, Lekeitio, gero Durango aldean ere bai, gero Busturi aldea, Gernika, gehien bat, 3 eskualde inguru horietan da, hor, sestuak inikustea mutiko bat edo neskato bat kaletikan, ez da arrarua. Eta Gipuzkoan joan daneko 80 urte hauetan guk ez du ezagutu, baina lehenagotik sona handia izan duzun historian, 19. mendean bukaeran, 20. mendean hasieran Gipuzkoak pisu handia izan duzun zestapuntan, ikesatuko bezala iparraldetik etorri izan joko bat, eta Donosti garai batian ez zan bakarrik Ategorretako jaialai, beti jai, gero Moderno, hor jokatu zuten Erdoza, Guillermo, holakuk eta basegola, gero remonteak hasizun, baina aurrekoa daula pixka bat pentsatzen, Bizkaian izan du da eskualde zabal batzuk, baina enkarterritan pelotalia profesionalik ez dira, egon. Ez detuzte, baten egongo zan igual, baina Gipuzkoan txikila hua izanik ere eskualde gehienetan eta esango duke herri gehienetan zestapuntako pelotarin bat izan dala. Baina hala ere nahi jendiak zestapunta eta oan, pixka bat suspertzen Mutrikun, Zumaian, Donostiako Gran Eslan, Hondarribikoa, aurten Salinazioetan Azpeitiko Izarraitzen jokatu da, orain Final Four, eta ia pixkada jendia ikusten joaten da, hemen pixkadat izan zen, zestapunta remontiak hartu zuen, eskuak eta remontiak Gipuzkoan, ez da? Eta Bizkaian, ez gea konparatuko, batipan Markina, Gernika, Durango, Berriatua, inguru horiekin ez gea konparatuko, baina hemen bere sonak izan du, eta posgarria da, pixka bat, jende batzuk ikusita, baina hemen ez zuten bere izten remonteko sestua ikusi, edo puntako sestua ikusi,
berdin zaien joko garbiku, ez da. Mutrikua edo markina edo berriatua juta ez da, bere izten dute. Hoi esan nahi nu pixka bat gure alde. Eta bertsua izango aldeu. Kaskarren bat prestatu berko jo? Bueno, konformatuko gea. Ligan finalak aurten, alda Donostira, neskak eta mutilak beraien partida. Finalerdiak jara, jokatuak dira, armaiak lepo eta izan da distira. Orain finaletako bada ikusmira. Orain finaletako bada ikusmira. Josu, martxa hontan urrezko danbora emango diote Pakito hori hemen udanetan. Nik posible duniatzake Jon Brizuela zen sosketako sestu bat tokatzen bazain noainen. Horrekin konforme. Hane, pixka bat, agur bat, noaineko historizko meritua daukate, jartzen duten girua, Nafarroan ez puntak ez du izan du arrakasta hundirik, baina haien bizi, eta momentu hon bat, gozatzea, gero afaltzea gelditugunak, eta bueno, gero. Bai, Josu, datorren hastian baldan edo asiara, haua? Ez, datorren astelenin Bangkokera, no? Bangkokera, bueno, bidai hon, da ondo itzuli, eta... Justo heltzen hau, buleteko semifinaletako. Edarki. Bueno, asko saldu, eta ongi etorri. Eta hiri Pakito, noaindikan itzuli, baina makulukin da ez etorri baldara, Zutik etorriei. Aspirina Neiko lan. Nola dia, agujetak euskeraz nola dia? Alperzainak. Entzun Josu? Inoiz entzun da, alperzainak. Alperzainak, alperran zainak. Alperkein da bidenan zaina, ditu, izaintiratu bat, nola izaten dira. Alperzainak. Bueno, eskerrik asko, ondo izan da entzule guztioi, mila esker. Horrengo bat arte, adio.